aukeratu dut hau bizi izatea, euskara ulertzen dudalako, hitz egiten dudalako, batzutan hankasan sartzen dut pizka bat, baina saiatzen naiz ondo egiten eta batez ere euskaraz gehiago hitz egiteko, erderaz egiten dudan lagunekin eta ni badakit igual euskaraz hitz egiten dutela, saiatzea, ohitura hori apurtzea eta euskaraz hitz egitea eta momentu hortik aurrera saiatzea, ohitura euskara egitea izatea.